Jaun Andreo, Gabon berriz ere Gasteiztik, Arabako hiriburutik, San Prudentzio bezpera da gaurko eguna. Apirilaren 27 hain justu ere, oraintxe 39 minutu eskas gelditzen zaizkigo, 2023ko apirilaren 27 honi, eta orain hemen, hor ikusten duzuen provintzia plaza horretako oholtza gain horretan, danbor eta upelotxak izango ditugu nagusi. Hori izango da, Gauberdira bitartean okerrak eta ametza elkarteen eskutik ikusi eta entzungo duguna, eta Gauberditik aurrera berriz, San Prudentziori hasiera, San Prudentzio egunari hasiera eman bezain laster, hemen izango ditugu Gasteizko elkarte desberdinetako ordezkariak oholtza gain horretan. Hementxe jende ikusten duzu zain ikuskizun hori noiz hasiko, zuzeneko irudiak, oraintxe gaueko 11:22 minutu, bere alaxe hemen izango ditugu danborrariak, guk saioni orain hasiera eman diogu, orain iragarkiei tarte txiki bat egin, eta bere alaxe berriz ere zuzenean izango gaituzue. Kaixo berriz ere, Jaun Andreo, Gasteiztik, zuzeneko irudiak oraintxe gaueko 11:26 minutu oraintxe ditugun honetan, ikusten duzue provintzia plaza Arabako Diputazioaren eraikin hori gaur galaz jantziri nola dagoen, dotore alakoxea da eta gaurko eguna eta bereziki biharkoa gaur San Prudentzio bezpera. Apirilaren 27. Arabarrak eta gasteiztarrak guztiak ere festan murgiltzen hasiak dira. Egun handia dute biharkoa apirilaren 28. hori. San Prudentzio eta Estibalizko Andre Mariaren jaiak dira ospatzen ari direnak, eta esaten genizuen itxura ezin dotoreagoa duela Arabako Foru Aldundiaren eraikin honek, eta are dotoreagoa eta ederragoa izango du, hemendik oso minutu gutxi barru, gaurko bigarren zati honetako protagonistak hor oholtza gainean, euren lanean hasten direnean. Lehen aipatu dizkizuegu, bi elkarte izango direla Gauberdira bitartean hemen ariko direnak, okerrak eta ametza biek elkarrekin esku hartuta hemen izango dute beren saioa. Hor ikusi dugu ametza elkarteko oial hori, eta hor ikusten dugu iruditan ezkerretara hortxe betaurrekoekin elkarteko danbor nagusi jauna Isidro Urtzelai. Hor dugu aginte makila ezker eskuan duela, bere elkarteko gizon emakumei azken aginduak emanaz. Non kokatu, zer jo, guztia prest izan dadin, eurekin batera okerrak elkartekoak oholtza gain honetara igotzen direnerako entzuten ari gara, okerrakekoak nola ari diren gerturatzen, bere alaxe hemen izango dira. Bien bitartean, lanak aurreratzen esaten genizuena Isidro Urtzelairen agindutara dauden ametza elkarteko kideak. Eta hementxe, aipatzen genizkizuenak, okerrak elkarteko kideak, elkarteko bandera, Euskalduno bandera ikurrina, eta guztiak hortxe gure iruditan eskuinitatik oholtza gain honetara igotzen ari zaizkigu une honetan. Hemen izan dugu 9:00 10:00 bitartean gaurko lehendabiziko saioa, erretreta doinuak entzun ditugu, 9:00 hasi, eta 10:00 bitartean ordu laurdenero doinu hori entzun dugu, eta doinu hori entzun bitarteko ordu laurden horietan musika eta dantza saioak ere izan dira protagonista. Orain honetan dantzarik ez, hor ikusten ditugu bi elkartetako danbor nagusiak,
elkarri bostekoa eman, azken oharrak elkarri helarazi, guztiak koordinaturik behar du izan, eta horretan txari dira badakigu bai, makina bat entsegu eginak badituztela, baina azken orduko hitz horiek ere beti lagungarri izango dira noski. Lehen aipatzen genizuen, erretreta izan dela hemen, ehundaka Gasteiztar eta Arabarren arreta bere ganatu duena, zuetako asko eta asko ere pantalla aurrean izango zinaten. Doinu aintzinako bezain ederra, erretreta doinu hori, lehen esan dizuegu, Gasteiz arresi zinguraturik zegoen garaietatik letorkeela erretreta doinu hori jotzeko ohitura, eta errepikatzearen berriz hiritarrek jaramonik behin jotzearekin ez egitetik omen letorke. Gauez barrura sartu eta ateak isteko deia zen hori, eta gaur ere hemen bizi-bizirik dirauen ohitura da, ez helburu berarekin, baina barrutik bizi duten doinua da horixe. Herminio Madina Beitia aintzinak Gasteizko alkate izanak zera zioen erretretari buruz. Nik ez dakit zer duen erretretak, baina bere sinpletasun eta aintzinako instrumentazioarekin, gaueko ilunarekin oso esanai sakon eta berezia du niretzat. Herminio Madina Beitiarentzat bezalaxe esaten genuen milaka eta milaka Gasteiztarrentzat ere alakoxe esanaia duela, eta adi lehendabiziko doinua eskainiko digute eta bi elkarteek batera San Prudentzio erretreta izango da. Hemen lehen planuan Isidro Urtzelai dugu. Adi. Ditugu lehendabiziko doinua jo digute. Isidro Urtzelai eta Virginia Gallastegi urketarien zuzendariak aginduta. Eta sarrerako doinu honen ostean, berez danborradarako diren doinuak hementxe dugu. Lehendabizikoa, berez Diana dena, hemen Gasteizko danborrada bezala ezagutzen dutena.
eskutik entzun dugu. Doinu hau, Arturo Lasernak danborrak zuzendu ditu, Fernando González de Garibaik berriz upelak, eta orain txanda Ametzarentzat izango da. San Prudentzio martxa izango da, okerrik ezean Ametza elkarteak eskainiko diguna. Hortxe da Isiro Urtzelai, azken aginduak emanaz. Adi, prest dira eta. Oraindik ere azken ukituetan, une batetik bestera izango dugu Ametza elkartea. Bihotzatarrak, fanfarreak lagunduta, San Prudentzio martxa joaz. Oraintxe, hortxe. Prudentzio deunaren martxa hau izan da Ametza elkarteak orain eskaini digun doinua, eta txandakako saioak egiten ari direnez, orain okerrak elkartearen txanda izango da. Ikusi duzue Ametza elkartea nola aritu den euren banderan eta baita Ular eta lepoko zapietan ere Amets zuaitzaren irudia dutela, eta di okerrak elkartekoak txe une batetik bestera hasiko zaizkigu eta okerrik ezean Arturo Lasernaren esanetara dauden gizon emakumeek
Gasteizko balz dotore askoa eskainiko digute. Ea bada, hortxeari dira behar duten tokietan kokatzen. Arturo Laserna aginduak emanaz, hor ikusten duzue. Behar bezala egotea du xede. Hasi da. Hauxe izan da Gasteiz balsa Patmiruko doktore asko hauxe ere. Lehen da bizikoz, 1980an entzuntzen, Koldo Aristondok egindako lana, harmonizazioa berriz Jose Mari Bastida Txapik egina da. Txapi gora ezagun, askoan janbor nagusi izana dela, eta Txapik berak ordezkatu zuen, ordura arte, berak 2001an danbor nagusitza hori hartu zuen bitartera arte. Koldo Aristondo lehenagoko danbor nagusiaren erreleboa berak hartu zuen. Ametsa elkartearen txanda izango da, jarraian, eta oso okerrezpa gaude, etxeko ereserkia, Ametsa elkartearen ereserkia da. Halaxe da.
Hauxe, Ametza elkartearen ereserkia joaz, gogora ezagun Gasteizko Domingo Beltran kaleko 60. zenbakian dagoela kokatuta, 1971 urtean sortu, eta 1972ko aprilaren 27an hain justu ere inauguratu zen. Hasiera hartan 49 ziren bazkideak, eta eurak izan ziren, beste elkarte batzuekin batera, 1975ko San Prudentzio bezperan, lehen da bizikoz, danbor jotzen atera zirenak. Aur danborra da ere, badauka, ikusi metizaleak. Ikusi mendizaleak, hortxe ikusi eta entzun duzue, okerrak elkartearen eskutik, eta gonbidatu berezi ere gehitu zaie. Hain justu ere, Ramiro González, Arabako diputatu nagusi jauna ere, gu euskaldunak gara Euskal Herrikoak abestuz, eta adi debako martxa da eta oraintxe entzuten ari garena.
Begira ezazu ezen nolako zoramena, bai holtza gainean daudenen artean, baita plazan bidutakoen artean ere. Debako martxa, doinu ederraskoa, hause bera, eta orain, itxura batean, astiro izango da, okerrak elkarteak joko duena, ikusi egin behar, horre denbora kontuak baldintzatuko du hau jo, ala beste bat jo, baina tira hori oraintxe ikusiko dugu. Debako martxa Pablo Sorozabal musikari handiak idatzitako doinua da, aurrez entzun duguna, danbor festa ia orotan esango genuke, erabat txertaturik dagoen doinua. Eta ja, okerrak elkartekoek zer eskaintzen diguten. Hortxe ikusten dugu Arturo Laserna, nahiko alan badu gizonak, bere taldekideak zuzentzen hor ikusten dugu. Gorka Urtaran, Gasteizko alkatea, txapela zuria jantzi eta ametza elkarteko kideekin batera festaz gozatzen. Eta adi, oraintxe gauerdirako 5 minutu falta direla. Astiro. Astiro, bizi jo diguten doinua, okerrak elkarteko kideek, Arturo Laserna buru dutela, oraintxe 3 minutu eskas gelditzen dira gauerdirako, eta nik uste berriz ere elkarrekin San Prudentzio erretreta jotzeko hartuko dutela, ondorengo tartetxo hau, Agurtzu beroak.
saioari eskainitako doinua bazter guzietako xokorik eierrena. Eta alaxe amaitu, ezpaitarririk, Parisez besterik, zu bezalakorik. Haze gozatua ari garen hartzen Jaun Andreok, oraintxe gauerdiek gainean dugu, oraintxe iritsi da gauerdia, San Prudentzio eguna hasi zaigu 2023ko San Prudentzio eguna, eta San Prudentzio erretretarekin emango diota amaiera, euren saioari Ametsa eta Okerrak elkarteko kideek. Adi! Sin miedo, sin miedo. Beldurri gabe, jo dezatela erretreta, hemetxe Isidro Urtzelai, azken aginduak emanaz. 1, 2, 3. San Prudentzio erretretarekin eman diote amaiera euren saioari esan dugun moduan Ametsa eta Okerrak elkarteek, eta honekin txe eman zaio hasiera 2023ko San Prudentzio egun haundiari. Hementxe ditugu esanten genuen moduan 100 gasteiztar bilduta, erretreta doinu hau, azken doinu hau gustura entzuna, zaintzinako doinua, Aranburu maisuak findutakoa, eta Del Val jaunak letra jarria duena, euskaraz alaxe diote gasteiztarrek eta arabarrek, tuntunarekin duruten doinua, gure zaindariaren eguna, arabarrok egun honetan elkartzen gara alaitasunez ospatutzeko Prudentzio jauna, gure patroi handia horretan txeari dira une honetan, Jaun Andreok, gasteiztar eta arabarrak patroi handiaren eguna ospatzen. Hemen ikusten ditugu Ametsa eta elkarte eta Okerrak elkartekideak, bertan provintzia plaza honetan bildutako ehundaka eta ehundaka gasteiztar eta arabarrak agurtzen. Hemendik aurrera Arabako hiriburuko kaleetan barrena ibiliko dira, eta hemendik aurrerako lanak holtza gain honetan, lehen esaten genizuen moduan, Gasteizko gainerako elkarteetako ordezkariak izango dira. Honekin txe emango zaio hasiera egun haundi honi, eta jaia gainera hasi besterik egin ezenez, 24 ordu bakarrik ez. Honek datozen egunetan ere izango du jarraipena, eta ikusten duzue agur bideo honetan bestelako doinuak ere nola ari dire jotzen buruari eutxiz, hori bai.
musikariak erretiratzen. Kokoto Brigiskako fanfarrekideak eta ametzak elkartekoak ikusten duzue. Nola ari diren. Bizi-bizi doinuei jarraituz. Festa giro bete-betean. San Prudentzio eguna, Jaun Andreok, hasi zaigu, eta nola hasi ere. 2023ko irudiok ikusi besterik ez da. Bizi-bizirik dirauen festa dela San Prudentziori eskaintzen diotena, naiz eta oso aspaldidanikoa izan santuaren historia. Lehen datuek diotenez, Arabak 1654 urtean izendatu zuen San Prudentzio herrialdeko patroi, naiz eta Gasteizek ia 2 mende lehenago 1483an jada gurtu eta ospatzen zuen, eta hementxe ditugu lehen aipatzen genizuen moduan gainerako Gasteizko elkarteetako ordezkariak, bakoitza ere banderarekin, elkarteko ikurra dotore asko erakutsiz, eta berehalaxe hemen izango dira banderadun hauekin batera danbor eta upel joleak ere. Eta begira ezazue, zeinen irribarretxu eta alai dauden orain ikusten ditugun emakume horiek, berehalaxe izango dira eurekin batera elkarteetako ordezkariak, eta irribarrekin batera agurrak eta emozioa, nola ez? Egun handia da hemen Gasteizen, eta horren erakusgarri, oraintxe ikusten ari garen irudiok. Lehen esaten genizuen, ez dela atzo goizekoa, San Prudentzioren historia, 1483an ere gurtzen zen hemen lurraldeotan Prudentzio deuna, eta ikusten duzuen moduan eutsi egiten diote arabarrek nola gainera ohitura horri, naiz eta esaten genuen moduan patroitza 1688an ia 2 mende beranduago gurtzen hasi zirenez geroztik onartu ofizialki bere patroitza hori esaten genuen moduan. Hemen ari dira pixkanaka, ordezkariak, danbor jole eta upel joleak provintzia plaza honetara sartu eta oholtza gaina horretara igotzen. San Prudentzio da zalantzarik gabe gaurko protagonista nagusia, eta berari buruzko idazkiek diotenez 6. mendean jaio zen Gasteiztik oso gertu dagoen Armentia herrian. Ikustu ere gaur santuaren jauregia deitzen dioten eta Mendibe izeneko mendiskan kokaturik dagoen etxean. Gaur egun utzirik dagoen jauregi hau bere garaian izugarri dotorea izan zen. Dotoreak diren bezala hementxe ikusten ditugun bandera hauek. Elkarte bakoitzak mimo ondiz egindako banderak dira. Bakoitzaren nortasunaren muina erakusten dutenak, eta mentxelen aipatzen genuen bezalaxe emozioa ikusten dugu begi horietan. Egun handia baita gaur hemen Gasteizen eta Araban, eta ardura ere bai hortza gain horretara igo, eta hemen bildutako jendetza honen aurrean gaur
danbor festa honetan esku hartzea. San Prudentzio hori buruzko datuekin ari gintzaizkizuen, 6. mendean jaio zela esanaz, Armentia herrian, eta esango dizuegu, alaber, bere bizitzari dagokionez, Prudentzio deuna, pader edo eremita izan zela, Sansatu horiekin batera, Duero ibaiaren ertzean, Soria ondoan dagoen Peñalba, Kobazuloan hain zuzen ere, kondairak dioenez, bere mantu gainean zeharkatu omen zuen Duero ibaia. Maisua hil eta kala horrara joan omen zen, eta bertan, itxura guztien arabera, bere predikuek sona eta fama eman zioten, eta kala horratik berriz Tarazonara joan zen, hartzadiakono izateko. Hor ikusten ditugu, pixkanaka, ez dira gutxi, gaur holtza gain horretan izango direnak, guztiak Leire Betolazaren agindutara izango dira. Leire Betolaza laster izango da, holtza gain honetan guztiak gidatuz, ia sartu zuen hemen holtza gain honetan txapiren erreleboa, naiz eta ofizialki 2019an hartu zion, baina pandemiak utzi zituen ondorio ugarien artean, bere esku hartzea atzeratzea izan zen, eta esan bezalaxe 2019an erreleboa hartu zion arren, ez zuen iaz arte hemen zuzendaritza lan hori gauzatzerik izan Leire Betolazak. Gaur ordea, 1985an hemen Gasteizen bertan jaiotako Leire Betolaza hemen izango dugu. Eta Leire Betolaza igo aurretik noski, gero zuzenduko dituen gizon emakume guztiak ere hortxe ari dira, pixkanaka igotzen. Gaueko 12 eta 12 minutu dira une honetan, eta itxura guztien arabera oraindik ere pixka batean itxaron beharko dugu. Hemengo danbor festa hori ase bitartean San Prudentzio hori buruzko kontuekin jarraituz, bera baita gaurko protagonistia esango dizuegu, beste hainbat ekintzaren artean, Prudentziok Soriako Osma hiriarekin gatazka larri batik konponbide baketsua eman ziola, eta bere esku hartzearen oroigarri bakearen aingerua titulua eskuratu zuela, eta horrexegatik irudikatuko dute hortik aurrera eskutan erramu bakegilea duela. Kondaira aberatsa da, Prudentzio deunaren ingurukoa, eta kondaira horrek eraberean zera dio. Prudentzio hiltzenean bere gorpua hilkutxantzela, mando baten gainean jarri zutela, eta mando hau berau libre utzi bere kabuz zein bide hartu zezan, erabaki zezan, eta horrela itxuraz mandoak ibiltzeari ekin, eta Logroñoko Laturtze mendiko Kobazulora eraman omen zuen. Bertan lurperatu zuten, eta bertan eraberean padergune bat eraiki ere bai. Hortxe ikusten duzu jaun Andreok iruditan nola holtza gain hori bete itxura hartzen ari den, ilara zuzenetan kokatuta, xehetasun guztiak zainduz, lehen ametsa eta okerrak elkartek makina batein txegu eginak dituztela ipatu baldin badizuegu, hauesek ere ez dira ez atzean geratu, behar ere bai. Gauzak ondo irten daitezen, hainbeste parteide dituen kultur ekitaldi batean,
elkarte desberdinetakoak izateak duen zailtasun gehigarriarekin edozein modutan ikusten duzuen bezalaxe. Oso zuzen daude kokatuta. Eta hortxe lehen abiziko doinua San Prudentzio erretreta eta hementxe da Leire Betolaza zuzendaria. Hauek ere, erretreta doinuarekin eman diote hasiera beren jardunari. Eta ze doinudan ondoren eskaintzen digutena. Gau giro ezin hobea dugu, aparta esango genuke gaur Gasteizen, zernaitarako eta festarako ere bai, 20 graduren bueltan. Zerua garbi, atera itzakiari gabeko giroa. Arabako martxari garen. Hauxe entzun dugun hau, esan dugun moduan, Arabako martxa Luis
Aranburuk 1980 urtean idatzitako doinua. Beren beregi Jose Mari Sedanori eskainitako doinua, danborradaren sortzaileetakoa izan zen berau. Eta ikus ezagun ondoren ze doinu eskainiko diguten. Hor ikusten ditugu Gasteizko danborradakideak, guztiak ere festa giroa erarazteko asmotan. Leire Betolaza, ea ba. Dena prest diren ziurtatzen, bai ez dio. Eta entzuten duguna, Sarregeren Diana hemen moldaketa batzurekin Gasteizko danborrada bezala ezagutzen dena. Jendearen txaloak entzuten duzuen moduan Gasteizko danborradari eskainiak. Danborrada aipatzen ari gara. 1975 urtean egintzen lehendabiziko hemen danbor festa. Lehen aipatu dizuegun Ametsa elkarteak ideia hori sortu, txinparta piztu eta elkarte batzuk gehitu zitzaizkion, eta ikusten duzuen moduan gaur erabat erroturik dagoen tradizioa dela Gasteizen. Orduz geroztik urtero ospatu izan da 1976an izan ezik. Zore Gaiztoko martxoaren 3ko gertaera haiek izan zirela eta aur danborrada berriz 1979az geroztik ospatzen da hemen
Gasteizen, adi, laster. Ondorengo doinua entzungo dugu eta gaueko 12:26 minutu ditugun honetan, zuzeneko irudiak Jaun Andreok. 2023 urteko San Prudentzio egunaren lehen minutuak dira hauexek. Apirilaren 28. Sentitua, Araban, eta baita Gasteizen ere. Horrentzuten ditugu, zuzendarien txistu hotxak, guztiak prest daitezela San Martin auzoa da entzuten ari garen doinua. auzoa, oraintxe Gasteizko danborradak eskaini digun doinua, gaueko 12:30 bete diren honetan, Leire Betolaza zuzendari nagusi, berarekin batera, Angel Mari Gartzia, Gotzon, eta Feliz Granado dira, eta ikusten duzue Probintzia plaza hau lepo beteri nola dagoen. Jendea etorri eta etorri ari da, Festagune nagusia orain hementxe da, Probintzia plaza honetan, gaua hasi besterik ez da egin hemen Gasteizen, eta ordu txikia bitartean izango da bai, batean eta bestean, gozatu ederra hartzeko parada,
programa zabal eta oparoa dute. Aurtengo 2023 honetarako prestatua. Orain 12:30 une honetan bertan Joselu Anaiak taldearen eskutik kontzertua da Arka plazan, eta esan dizuegu gauean zehar danborrotxak batean eta bestean ibiliko direla, festa giroa bete-betekoa izango da, eta goizeko 9:00 zortzikoa izango da. Provintzia plazan hementxe bertan, Arabako zortzikoa edo San Prudentzio zortzikoa bezala ezagutzen dena, txistulari eta trompetarien, Arabako Foru Aldundiko txistulari eta trompetarien eskutik, 12:00 berriz. Danborra da, Pinitos de Zeledonen eskutik, ibilbidea hiriko erdigunean barrenakoa izango da, eta hementxe ikusten duzue omenaldi ekitaldia nola ari diren egiten, urtero izaten da omendu bat, eta aurten hemen iruditan duzuen gizona da Jose Manuel Cortés Ortiz de Mendibil da. Danborra da hau gauzatzerakoan hainbat eta hainbat gizon eta emakumeren lana funtsezkoa izan da, eta horietako bat da Jose Manuel Cortés jauna hementxe lehen planuan duzuen gizon hau. Batez ere hau danborra da aurrera ateratzen eman ditu bere urterik gehienak. Neskamutikoekin oso harreman berezi eta estua izan du beti. Hortxe aritzaizkio oroigarri hori emanaz, danborjoleren irudia, bere ahalegin guztiaren adierazgarri. Beti irribarra ahotan duela ibili izan den gizona da. Jantzien moldaketan ere buru belarri ibilia, eta begira ezazue unkituta nola dagoen gizona. Herriaren eta taldekideen aitortza hori jasoz, aitona eta aitona ari zaizkio esanaz, unkituta dago gizona. Bueno. Oso pozik, bestela izan ezin zitekeen moduan Leire Betolazaren musuak, besarkadak ere utxari da jasotzen, eta genioen moduan. A todos vitorianos y alaveses para que pasen, pero si no se oye, ¿qué les digo? Mezua helarazi nahi die Arabar eta Gasteiztarrei. Ez zaio ba askorik entzuten. Ez doka eta mikrofon horiek noski. Ez du langintza erraza Jose Manuel Cortések. Eskerrak eman nahi ditu. Vitoria, ya te digo, y deciros que os paséis unas buenas fiestas, os paséis en general, unas fiestas de San Prudencio y la Virgen de Estudal. Que nos pasemos todas unas fiestas, chavales, con lo deseo de todo corazón. ¿Vale? Zapadi hori, eta ordainetan ikusi eta entzon txalo zaparra da hori. Unkituta ginioen moduan, Jose Manuel Cortés Ortiz de Mendibil, Leire Betolazarekin eta berarekin batera Feliz Granadorekin batera, hartuko ote duen hori gizonaren kezka orain, eta danbor horiek omenezko danborrotxak dira horiek, merezimendu osoz jasotzen ari dena Jose Manuel Cortés
Artide Mendibil. Gainerako kide guztien gertutasun keinuekin eta hortxe euren artera doa. Danbor jotzera joango da noski. Hortxe ari zaizkio bere danborra emanaz. Eta aurrera jarraituko du hemen festak. Ea berriz ere guztiak euren tokietan kokatzen diren, horretan txeari dira. Eta une batetik bestera ondorengo doinua entzungo dugu Jaun Andreok. Gauerdiaz geroztik pasa dira, 35 minutu pasetxo. Eta adi Leire Betolazaren agindutara dauden gizon emakume hauek zer eskaintzen ote diguten. Itxura guztien arabera Gasteiz balsa da, orain entzungo duguna. Ea la dela. Tranquila, que si yo no empiezo, no empieza. ¿Ya? Ea prestate diren esanaz. Estamos, ¿no? Despacito, mirarme mucho. Poliki jotzeko, berari begiratzeko ari zizkio esaten. ¡Feliz! ¡Vamos! Feliz Granada hori esan. Hala da. Gasteiz balsa. Hauxe, Gasteiz baltsa, lehen ere eskaini digute okerrakekoek, eipatu dizuegun moduan, Koldo Aristondok egindako doinua da. Koldo Aristondo izan zen, danborra honetako lehen danbor nagusia, 1980 urtean egin zuen doinu hau, eta ondoren harmonizazio lanak Jose Mari Bastida, Txapi jaunak egin zituen. Gora ezagun urte askoan Txapi bera izan dela danbor nagusi. Ariketa 2019an Leire Betolazak berak gaur egun zuzendari lanetan ari denak erreleboa hartu zion arte. Adi hurrengo doinua jotzeko prestatzen ari dira, batzuek behintzat. San Prudentzio egunaren lehen da biziko 40 minutuak paseak dira, Jaun Andreok. Eta adi hauxe txuntxun egunaren martxa da eta.
Txuntxun egunaren martxa. Lehen da biziko aldiz 1980 urtean entzun zen Jose Mari Bastida Txapik egindako doinua da. Urte hartan egin baitzen Euskal Herriko fanfarre bilkura horren lehendabiziko edizioa, eta hor hasi zen herrian errotzen, gero hainbat urtetan danborradatik kanpo geratu zen, baina 2019 urtean berriz ere berreskuratu, eta ikusten duzuenez bizi dirau gaurdaino. Ea ba, ondoren ze doinudan eskaintzen digutena hementxe ingurutxoa. Ingurutxoa, Jaun Andreok, orain entzun berri duguna, jendearen txalo artean entzun ere, orain goizeko ordu baterako 9 minutu gelditzen zaizkigu, giro festa giroko uneak ari gara bizitzen hementxe Arabako hiriburuan, Gasteizen,
San Prudentzia egunaren hasierako minutuak dira hauek. Lehen San Prudentziori buruzko kontu batzuk aipatu dizkizuegu. Esan dizuegu Logroñoko Laturtze mendiko kobazuluan lurperatu zutela eta gaur egun bere jarraitzaile asko eta askok bere gorpuzkinak dauden bitokitara egiten dute erromesaldia. Tolosan inauteriak ari garen zuten Jon Andreok. Tolosan inauteriak, Tolosako inauterien festagiro izugarri hori ukazina den bezalaxe, hemen ere festagiro bete-betean dabiltza murgilduta. Arabar eta Gasteiztarrak San Prudentzioren omenez ospatzen ari diren festa hauetan. San Prudentzio lehen esan dizuegu, bere gorpuzkinak bi tokitan daudela une honetan. Alde batetik, Logroñoko Rondako Kolegiatako Milagrosa kaperan, 1821 geroztik daude bertan, eta bestetik, Najerako Gurutze Santuaren Erret Parrokiko San Prudentzio kaperan. Horrekin batera esango dizuegu, euria datari garen zuten.
Geuria data Euskal Herria, hori orain entzun berri dugun doinua. Bitxikeria moduan esango dizuegu, lehen danborrotxak hemen Gasteizen San Prudentzio egunaren jiran entzun zirenetik, hau da 1975etik entzuten dela doinu hau, hemen doinu hau izan zen, gainerako lau doinurekin batera, hasieratik bertatik entzun eta jotzen den doinuetako bat, Geuria data. Aurrera doa gaua Jaun Andreok, etzeko ordu baterako 4 minutu pasetxo gelitzen zaizkigu, eta ikusten duzuen bezalaxe, provintzia plaza honetan, ez du inork alde egiteko asmorik, ez da gutxe horik ere. Carmelo Ibarzabalda entzuten ari garena. Carmelo Ibarzabal amaitu eta jendearen txalo zaparradak jasotzen. Gasteizko danborrada osatzen duten kide guztiak San Prudentzio egunaren biziko ordua betetzera doakigu Jaun Andreok. Goizeko ordu baterako pare bat minutu eskas gelditzen zaizkigu. San Prudentzio egun aurrera doakigu. Lehen esan dizuegu zein tokitan dauden santuaren gorpuzkinak eta Prudentzio deunaren jatorria bera ere esango dizuegu Armentia, 9. mendean apezpikutegi bilakatu zela eta horren ondorioz Beronekiko kultua Araba osora zabaldu zen. Adi, Leire Betolaza berriz ere aginduak eman azari da. Ara, Alabesen ere zerkia.
Alabesen ere zerkia Jaun Andreok, hemen Gasteizen indarra handia duen taldea, elkartea da Alabes, nola ez. Eta une honetan gainera itxaropen handiak dira piztuta, ez Alferrik bigarren postuan daude, bigarren mailako bigarren postuan, 75 punturekin, bi euskal talde dira buru-buruan daudenak, Eibar bera 76 punturekin, Alabes 75ekin igoera postuetan bi taldeak, eta esan bezalaxe, Alabesen inguruan itxaropen handiak daude, une honetan araban piztuta. Eta Jaun Andreok, amaitzera bidean da hemengo Provintzia Plaza honetako danbor festa, eta itxura guztien arabera, hasi bezalaxe amaituko dute euren saioa San Prudentzio erretretarekin hain justu ere. Ea alaxe den, adi beraz, hor ikusten ditugu zuzendariak, Leire Betolaza buru dutela, azken aginduak emanaz, badoaz. Jaun Andreok, hor ikusten duzuen moduan, unkituta Leire Betolaza eta bere agindutara dauden gizon emakume guztiak, San Prudentzioren erretreta honekin eman baitiote amaiera 2023ko festen hasiera ekitaldi honi, hemendik aurrera hiriburuko kaletan barrena ibiliko dira, baina hemengo ospakizun nagusia Jaun Andreok amaitu da, eta honekin geuk ere amaiera eman behar diogu geure saio honi. Bi atal izan ditugu aurten ere, erretreta eskaini dizuegu 9:00 10:00 bitartean, eta orain danbor festa gauerdirako aurreko minutuetatik hasi 11:20 inguruan hasi gatzaizkizue saioarekin, eta orain esan bezalaxe agur esatea dagokigu. Jaun Andreok, irudi ederra hauekin amaitu behar dugu geure saioa, nola ez guztioi, eskerrik beroenak eman nahi dizkizuegu, aurten ere eskaini diguzuen arretagatik, ongi segi, eta aurren arte, eta noski, gora San Prudentzio!